Ardigaixoak zer egin? Nola aurpegia agertu etxai bere haragizaleen esanak gezurtatzeko? Txist bat egitera ausartu etzen. Orduan agintariak eman zuen autu hau. Zakurrak on egin duelako bere esana agertzaile edo testigu zuzen eta lotxa handikoekin, eta ardiak ezin duelako gezurra diotela agertu, nola isilegotea den bestetik aitortzea, agintzen da bihurtu diezaiola ardiak zakurrari prestatu zion ogia. Ezagutua izan dadila zakurra egiazaletzat eta ardiak pagaditzala egin diren kostu guztiak. Etzeukan ardigaixoak zuriko erre bat ere. Beldurrez ebakiarazi zuen bere hilea neguaren erraia bazen ere. Partidu zen artilea agintari, zakur, otxo, arrano eta miruaren artean, negu gogor bat hotze zigaro behar zuela ardiak. Ipuin honek esan nahi du gizon gaizto askotako eta indartsuak bilatzen dituztela beren gisako lagunak eta egin kalte asko argal, oben gaineko eta hitzeginaz gaizkiago irtengo dutenetan, lagao dituztela larru utxean eta gorrian berak ederki jantzteko. Obedela auzirik hartu gabe lehenengotik eskatzen diotena ematea, geroenean kostu guztiekin ematea baino. Ardiak eraman balu aurrera auzia beste agintari nagusiago batengana, ez ziren bere hile gutxiekin baketuko bere etxaiak. Haragizaleak izanik eramango zuten mamia bera hil eta guzti. Ikasi behar da ipuin honekin ebakitzen auziak mugonez beranduagora lagagabe. Hobeda behar orduan eskuatz bate baki, gero eskutur guztia baino. Auzizalea etxe ondatzailea.